Kaixo, aurreko bideoan ikusi dugu zer zan lana, lanatik atera dugu indarra bideo desplazamendua. Hemen eragiten duen indarra, erakarpen indar gravitatorio hori da, hemen daukaguna, sartzen dugu hemen, ekuazioan eta emaitza bat ematen digu. Emaitza honek, bada, hasierakoa eta bukaerakoaren araberakoa, amailerakoa ken hasierakoa, desberdintasun bat. Eta baita, esan dugu, aurreko bideoan, lanak badaukala energian aldaketa bat. Lanaren ondorio moduan energian aldaketa bat dagoela. Hor ikusi duen baita laugarren mailan, vale? Nik orgari eragiten badiot indar bat eta azten bada mugitzen energia zinetiko bat ematen dio. Nik eragindako indarrak sortzen du abiadura bat egotea, azelerazio bat ematen dio dalako, Newtonen bigarren legea, eta sortzen dut hor energian aldaketa bat. Lanak energian aldaketa dakar. Kasu honetan, aztertzen badugu, hona gora eroan, esan dugu aurreko bideoan ere bai, sortzen dudala hor energia aldaketa, zein energia potentziala. Eta dugu du gara hona, energia potentzialera. Energia potentziala zer da? Energia potentziala bada masa honek daukan zehozer. Zergaitik dauka hori? Eta orain joango gara, eremuaren potentzial gravitatorioa kalkulatzera. Vale, potentzial gravitatorioa. Hau izango da eremuaren ezaugarri bat. Ikusi dugu, aldez aurretik, intentsitatea eremuaren ezaugarri bat dela. Eremuaren beste ezaugarri bat potentzial gravitatorioa da, potentziala. Ez energia potentziala, baizik eta potentziala. Nola kalkulatzen dugu hori? Potentziala izango da energia potentziala masa unitateko. Orduan izango da, Julio zati kilogramo izango da, energia potentziala zati masa. Hortaz ateratzen dugu zein dan potentziala masa unitateko. Hau da, masa unitateko energia potentziala, bale? Eremu, masa honek sortutako eremuak ematen dion potentziala, energia potentziala izateko masa honi puntu honetan egoteagatik. Eta puntu bakoitzeko desberdina da. Ikusi dugu zeintzuk ziren, edo ikusiko dugu zeintzuk diren gainazal potentzialak eta eremu lerroak, hurrengo bideoetan azalduko dugu, baina buruan eduki masa batek eremu bat sortzen du. Eremu horrek edukiko ditu zenbait ezaugarri. Momentuz ikusi ditugun ezaugarririk garrantzitsuenak badira intentsitatea, zelako indarra egiten duen masa unitateko, gero indar horretatik lanaren kontzeptua erabilita ikusi dugu energia potentziala, eta bigarren ezaugarria, eremu honen bigarren ezaugarria izango da potentziala, unitateko energia. Nik orain masa bat ekartzen badut puntu honetara, puntu horretan egotagatik energia potentziala hori aurkiko. Espero dut ulertzea, bestela, bota bideoa atzera, irakurri liburua, klasean galdetu, animo!